Gero eta jende gehiagok erabiltzen daualako, eta horren arira euskal enpresa batek bere zigarro elektronikoa sortzea erabaki dau. Prestige Smoke enpreseak sortu dau, izigar euskalduna, bertako langilea da Naiara Alonso, eta azkenean bai lortu dugu beragaz bat egitea. Naiara, egunon? Egunon. Bueno, zelan eta zergaitik sortu da Prestige Smoke enpresea? Gehien bat erretzeko era aldatzeko, ez? Erretze hori ez izatea eta lurruna sortzea. Gehien bat edo erretzeari uzteko edo era aldatzeko. Eta ez osasunari kalte egitea. Zigarro elektronikoak bera, zelakoa da, zer eskaintzen dutzu erretzaileari? Zer eskaintzen den, nikotina darama, likidoak nikotina darama, eta orduan erretzaile batentzako izango litzateke nikotina berdina gorputzari sartzea, ez? Eta ordun horrek sortzen duena da zigarroaren placer berdina, erretzaren placer berdina. Eta horrek kentzen duena da mono antzeko hori. Eta menpekotasunik eragin leike? Honek menpekotasuna agian eragin dezake, baina nikotina besterik ez duenez, ez du eragiten zigarroak bezalako menpekotasunik. Halere, hemen eskaintzen duguna edo proposatzen duguna da nikotina kopuru altu batetik, altua ere ez, 18 miligramo zigarro bakoitzetik, jeisten joatea 0 iritsi arte. Eta halere osasunari ez dio kalterik egiten nikotina horrek. Ez delako erretzen eta ke hori zure gorputzean sartzen baizik eta lurruna sortzen, lurruna sartzen zaizu gorputzean eta horrek ez du kaltetzen. Donostian eta Iruñan zabaldu dozu ez denda bana, ezta? Irunen, bai. Irunen, barkatu. Hori da. Eta aurrerantzean gehiago zabaltzeko asmotan zagoztie? Asmoa badago, zuk esan duzu bezala, Irunen zabaldu zen lehendabizikoa, eta Bilbo plazan Donostin. Eta gero Grosen irekitzeko asmoa badago, Arkon ere bai, eta gero Oreretan, itxita dago Oreretan erekitzea, Eibarren, eta gero Espainiara zabaltzea ere bai, intentzioa dago, Alicanten ere bai, denda erekiko da. Berez, kontsumoak nabarmen egin daugora, ez da? Bai, arrakasta izan du, bai. Jendea tortzen da gehien bat, erretzaile jendea, usteari behin eta berriz, ustea saiatu dena eta zuena lortu eta nahi dute tresna berri bat, edo zerbait gehiago partxak utzi eta farmaziako zigarro hori ere bai utzi eta tresna berri bat probatu. Osondo, momentuz Donostian eta Irunen, Bilbora heltzeko asmorik bai? Bilbora, bai, hemen proposamena dago Euskal Herri guztian zabaltzea, orduan. Beraiek ere bai nahi dutena da, frankizia berriak irekitzea, orduan. Ateak ez dira izten, behintzat. Osondo, Naiara eskerrik asko eta sorte hon. Bale, mi esker zuri, Adeu.